Bideo honetan buruketa hau egingo dugu, irakurtzen dugu. Urtegiak 981,1 hektometro kubikoko edukiera du. Une honetan, guztizko edukieraren 153 baino ez dago beteta, eta 45 metro kubiko segunduko ur ekarria du. 3.200 litro segundo usten ari den artean. Erritmo horretan, jarraituz gero, zenbat denbora barru iritsiko da, edukieraren 185. Informazio asko, ahaleginduko gara adierazten irudi baten bitartez. Urtegiak 981,1 hektometro kubikoko edukiera du. Beraz, deposito bat irudikatzen dugu eta hau zera edukiera maksimoa, beteta dagoenean. Une honetan, guztizko edukiaren 153 baino ez dago beteta. Beraz, gutxi gora bera. Eta 45 metro kubiko segunduko ur ekarria du. Zer esan nahi da horrek? Betetzen edo sartzen den ura, abiadura horrekin sartzen ari dela. Segundu bakoitzean, 45 metro kubiko. Eta 3.200 litro segundo usten ari den artean. Beraz, nolabait betetzen ari da eta beste leku batetik usten da. Eta usten da, usteko abiadura honekin, 3.200 litro segunduko. Erritmo horretan jarraituz gero, zenbat denbora barru iritsiko da edukieraren 185. Orduen, esaten dagoenagatik, badirudi, ekarriaren abiadura, edo sartzen den ur kantitatea, gehiago da irteten dana baino. Eta orduen hau, urtegia, apurka-apurka joango da betetzen. Zer gertatzen da? Gure kasuan, ekarriaren abiaduraren unitatea metro kubiko segunduko agertzen dela, eta ustekoa 3.000 litro segunduko. Beraz, egin beharko duguna, izango da, honek abiadura konparatzeko, ipiniko dugu unitate berean. Beraz, azkenean, deposito hau zelako abiadurarekin, oso abiadurarekin beteko da, izango da, ekarriaren abiadura, usteko abiadura, sartzen dana, urteten dana. Orduen hori, unitateak desberdinak direnez, bihurtuko dugu danak unitate berdinera. Eta pasatuko dugu danak litro segundura. Beraz, ekarriaren abiadura, 45 metro kubiko segunduko, metro kubiko bakoitzean 1.000 desimetro kubiko dago zanez, eta badakigu desimetro kubikoak litroak direnez, orduen 45.000 litro segunduko. Orain, betetzeko abiadura, izango da, bien arteko kenteketa. Sartzen dana, ateratzen dana. Beraz guztira, 41.800 litro segunduko. Dino, urtegia pasatuko dela 143-tik 195-era. Baina hori zenbat litro dira. Kalkulatu beharko dugu zenbat litro diren dan kantitate hori, eta gero abiadurarekin kalkulatuko dugu zenbat denbora suposatzen dagoen horrek. Beraz, badakigu depositoaren 100 dala 981,1 hektometro kubiko. Beraz, 143 zenbat izango dan, eta 185 zenbat izango dan, zenbat litro. Eta gero, horren arteko kenketa izango da igotzen den litro kopuru hori. Beraz, 981,1 185 izango da 981,1 bider 0,85 edo 85 guztira 982,045 hektometro kubiko. Garrantzitsua hemen, hainbeste unitate agertzen direnez, unitateak adieraztea. Gauza bere egiten dugu 143-gaz. Orduen, 185-ean dagoenean, eukiko dauz 912,045. Eta 143 dagoenean, 921,870. Beraz, gure duguna da, zenbat denbora tardatzen dagoen, diferentzia hori betetzen. Orduan, gogoratzen dugu, hektometro kubikoak zer lase daukie desimetro kubikoekin edo litroekin. Badakigu unitatez unitatera, volumen unitateetan aldatzen dugula biderkatzen milarekin. Beraz, pasatzeko hektometro kubikoetatik desimetro kubikoetara,
1, 2 eta 3, bider 3, biderkatu behar dugu kantitatea, bider 10 ber 9. Kenketa egiten dugunean, uniko 85-aken uniko 43, suposatzen dago 510,192 hektometro kubiko. Pasatzen badugu dezimetro kubikoetara, bider 10 ber 9, lortzen duguna, idazkera zientifikoan, 5,10 bider 10 ber 11 litro. Ez dugu zipintzen zeroak, hainbeste zero direlako. Erosoago iruditzen jaku, idazkera zientifikoan erabiltzea. Orduen, badakagu litro kopurua, igotzen den litro kopurua, eta badakigu abiadura. Beraz, 41.800 litro betetzen dira segundu batean, beraz, kantitatea betetzeko zenbat. Egin aldugu, 3ko erregela bat, edo bakarrik unitateak formula erabiltzen. Orduen, abiadura badakigu dela volumena zati denbora, beraz, hemetik bakantzen badugu denbora, izango da volumena zati abiadura. Ordezkatzen dugu, 5,10 bider 10 ber 11, eta zati 41.800. Eta hemetik lortzen dugu zenbat denbora tardatzen dago kantitate hori betetzen. Bestela izango litzateke, 3ko erregela bat erabiltzea. Esango genke, 41.800 litro betetzen badira segundu batean, betetzeko 5,10 bider 10 ber 11 litro, zenbat segundu. 3ko erregela baten bitartez, T, hemen betetzen badugu, letra berdina, izango litzateke, 5,10 bider 10 ber 11, bider bat, zati, 41.800. Egin aldugu edo formulagaz, edo bestela egin ditugu bebai 3ko erregelarekin. Jarraitzen dugu. Orduan, denbora badaukagu, hori izango litzateke emaitza. Baina, inori ez deko mudatuko, ematea emaitza hain kantitate handi izan da, eta segundutan, logikoa da, bilatzea beste unitate bat. Orduan, pasatuko dugu, erokunetara. Esantuko tau. Orduan, kantitate hori segundutan, pasatzen dugu, egiten dugu konbertsioak, minutu batean 60 segundu, ordu batean 60 minutu, egun batean 24 ordu, beraz, 141,26 egun. Zehatzagoak izan nahi badugu, 0,26 egun, pasatzen dugu orduetara, jakinda egun batean 24 ordu direla, 6,30 ordu. Eta 0,30 ordu pasatzen badugu minutuetara, izan litzateke, jakinda ordu batean 60 minutu direla, 18,26 minutu batean ninpinte. Beraz, emaitza izan litzateke, 141 egun, 6 ordu eta 18 minutu gure badugu, hori bai 0,26, segundetara pasatu dut. Nahikoa izan litzateke.